baina bai, hau bada beste hitzak programaren barruan Eslovenian egonaldia egin nuenean 2017 urtean egindako egonaldiaren barruan idatzitako liburua, baina liburu barruan ere badaude Jakartan enbasadan lan egiten egon nintzenean idatzitako beste poema. Horrexagatik, abiapuntutzat hartu nuen Euskal Herria eta Jugoslavia. Eta Jugoslavia eta Euskal Herriak izan dituzten mugen arazoak, nazionalismoa eta bar. Baina gero han egon da, eta batez ere Atenasen pasatu nituen aste batzuen ondorioz, pentsatu nuen nire ide guztia aldatu behar izan nuela, eta azken batean orain refuxiatuei buruz hitz egin behar dugula. Limo jasa ezin batean igatatzen dituztela haien egunak, eta ezinbestekoa sentitu nuen horren aurrean, sentitzen nuen impotentziari buruz hitz egitea. Esan behar da, nire poema hauek nire ikuspuntutik idatziak direla, eta beraz, nire kontraesanak eta nire privilegioa adierazten dutela. Azken batean ni emakume txuri privilegiatu bat naiz, pasaporte europarra dakat, eta hemendik bestera ibili dezaket arazorik gabe. Italiatik Londresera, Londresetik Txinara, Txinatik Nepalera, Indonesiara ez, eta askotan esaten da ni nomada, edo bizimodu nomada dakadala, baina hori privilegio bada. Beste inbeste eta mundu honetako gehienek ez baldin badakate nire privilegio berdina, berezia da ez, dakadana. Eta, hitz egiten dudan mugak ez dira bakarrik muga fisikoak edo muga politikoak, ere badaude beste muga pertsonal eta filosofiko batzuk. Egunero zeharkatzen edo zeharkatzen saiatzen garen muga batzuk, ez? Eta horrexatik esan daiteke orain arte idatzitako libururik politikoena dela, baina baita ere pertsonalena, uste dut. Ezintasun eta impotentziak asko mintzen hauelako, eta nire beholertiekin edo nire poesiekin hori esladatzen saiatu naiz. Jose Angelek esan duen bezala, mugitzaren eta mugatzaren arteko hitz jokoa da, munduko eta naturako mugimendua ezin delako eten, ez arresiak eraikitzen, ez edozein motatako mugak sortzen, aldi berean muga asistentzialak mugimenduan daude baita ere, modu batean edo bestean gizakiak gauden bezala. Nire bizimundua eta azkeneko 13 urteetan mugimenduan egon da. 13 urte hauetan 10 herrialdeetan bizi izan naiz, eta orduan ezakit non dakadan etxea. Nire gurasoek esaten didate burlatan dakadala oraindik ez, hori tirako izango dela nire etxea. Baina nik ez dut horrela sumatzen, ni burlatara itzutzen hauen naizenean atzerrikoa sentitzen naiz, eta Londresera joaten naizenean baita ere, nire azentu ingelesa ez delako propa. Italiari joaten naizenean oso ondo sentitzen naiz, han egin nutulako batxiergoa eta beste 2 urte lanean. Baina mugimenduan sentitzen naiz gustokoen edo erosoen. Eta horrexagatik esaten dut, esan diteke, mugimendu hori eta agian hizkuntzak badirela nire etxea. Eta horrexagatik idatzen nuen euskaraz idazten hasi nintzen, hori nire etxea izateko ez, nire pentsamenduak, nire hizkuntzak, nire burua azken batean da, nire etxea edo nire herrialdea. Baina hizkuntzak ere muga asko ditu, hizkuntza guztiek dauzkate mugak, eta horrexagatik hasi nintzen hainbeste hizkuntza ikasten. Nire amak esaten du gazteleraz gaizki hitz egiten dudala, nik supasatzen dut euskaraz ere gaizki hitz egiten dudala. Lanean ingelesez idazterakoan uste dut ez nazela oso trebea baita ez da ere, baina hizkuntza guzti horiek egiten dute nire etxe pertsonala.
Beste alde batetik, nik bakarrik ezagutzen, sentitzen eta ikusten dudanari buruz hitz egiten dut, eta idazten dut. Hortaz, argi dago, kanpoan bizitzari buruz, eta lakuntzei buruz, eta mugimenduei buruz, distantziari, bakardadeari buruz, Los Angelek esan duen bezala. Eta eguneroko moduan idazten ditut. Beraz, jasotzen ditudan unean, uneko momentuak nire literaturan isladatzen dira. Bestaldetik, ikusten duzuten bezala, nire olerkiekin batera hainbat kolas edo irudi agertzen dira. Eta hori bada nik nire poesia ez dut beste sorkuntza edo interesetatik aldentzen. Egiten ditudan kolas irudiak edo dauzkadan belarritakoak, antolatzen ditudan ekitaldiak, irakurtzen ditudan liburuak, guztiak dira niri bizitzari zentzu bat ematen laguntzen didatenak, ez. Azken batean gauza bat bestearen ondoan jaten dira. Eta liburuan agertzen diren kolas eta olerkiek gogo eta berdinei erantzuten dute. Eta beste aldetik asko gustatuko litzaidake beste artistekin, ez dakite musikari edo bideogileekin, honen inguruan ez muga eta mugimenduaren inguruan proiektu bereziren bat sortzea edo zerbait egitea solasa jarraitzeko eta solas artistiko bat sortzeko ez. Zuhaitzaren adarrak muga gurutatzen du. Nongoak dira haranak? Plataformaren gainean, ez ezaguna den guztia, zabal-zabalik dago gure aurrean. Marra bat zeharkatu, eta bat batean, aske zara, aurren jolasetan bezala.